Feminista izateko elkarpen bat egin dezakezu, bai, edo eguneroko gauzak egiten ere izan zaitezke feminista. Badaude emakume asko bere egunerokoan gauza feministak egiten ari direnak, bai indarkeria ni bai jaso dudala. Izan zen orain dela urte asko eta bai abusu sexual bat izan dut eta bai, bai izan dudala behin, eta gero ere mikromatxismoak ere badaude. Eta nik hor jartzen baldin badute gizon bat emakumearen gorputzan, digo, haiek matxismo o noi matxismo, ez? Eta, bai, badagola, ez? Osa, ez dagoela, ez dagoela berdin. Emakumei nola tratatzen dugun, baita gu ere, ez bakarrik gizonak. Gu ere matxistak gara ere, osa, gure gizartean dago, gure ADN-ean dago, osa, ni urte askoz gizon bat izan nahi nuen, gauza nirentzako askoz hobezen gizona izatea, neska izatea baino. Kaixo! Egunon, ongi etorriak, zer moduz? Begira, hementxe nengoen, justo lanean, pixka bat, web orrian beti lanean. Eta, erakutsiko dizuet pixka bat, nola den egun bat nire bizitzan. Sartu, ongi etorriak. Ni daukat web orria La Mujer Habitada ditzen dena, eta bada emakume entzako inspirazioak eta kurtsoak ematen ditut, ez? Eta, yoga hormonala, yoga amatasunarentzako, doulak, gero baita emakumeentzako txikuna. Sobre todo bada gorputza errespetatzea, maitatzea eta errespetatzea eta maitatzea. Ni tailerrak hasi nintzen amatasunarekin. Nire semea jaio zenean orain dela 10 urte, Oliver ikusi nuen erditzea oso garrantzitsua dela emakumeentzako eta horretaz ez genuela hitz egiten, ez? Eta emakumeentzako erditzea garrantzitsua eta umearentzako jaiotzea behin bakarrik egiten duzuela eta hori ere oso garrantzitsua da errespetatzea. Nuen formakuntza eta gero hasi nintzen lanean, emakumeak emozionalki eta akonpainatzen, beraiekin egoten lasaiago izateko. Eta gero horren bitartez ere ikusi nuen nola ez bakarrik erditzean, baina baita ere lehenengo hilerokoa izatean nola garrantzitsua da hilerokoa ere nola bizitzen dugun. Edo arro sentitzen garen gure hilerokoarekin, eta nola ziklikoa garen, ez garela linearra. Horrez ere pixka bat investigatu nuen eta tailerrak ere ematen ditut. Eta azkenik ere, nola menopausia, ni ja 44 urte izango du, 44 urte ditut ia, eta menopausia ere etortzen ari da, ez? Denak, emakume guztiak pasako gara hortik amatasuna bai edo ez, baina menopausia bai denak pasatuko garela. Emakumeak gara mamifera bakarrak menopausia daukagunak. Beste animaliak ez daukate menopausia, baina gu bai. Eta da pixka bat gure natura, gure gorputzak egiten du hori aurra gehiago ez izateko eta pixka bat gure lasaiago izateko. Kultura batzuetan bakarrik menopausia pasatzen duzunean, bada garaia txamana izan daiteke edo sabia edo beste eskalon batean egon zaitekela. Nire objektiboa da gure buruarekin eta gure gorputzarekin harreman ona izatea.
Beste gauzak ere ikusi nituen oso garrantzitsuak zirela ez bakarrik amatasuna, baita sexualitatea, nola emozioak ere nola mugitzen zaizkigun, emakume eta gizonen arteko harremana. Gonbidatu nituen estatuan dauden emakume niretzat oso garrantzitsuak, oso lana egiten dutela, lana garrantzitsua eta poteretsua egiten dutenak, eta etorri dira aurten. Sexualitatea artearen proiektua ere sartuta nago, ze uste dut sexualitatea oso garrantzitsua da emakumeentzako, eta batzutan kostatzen zaigu gure burua lertzea, osea, nola gure gorputza nola funtzionatzen duen, eta nik uste dut daukagula hor ere potere handia pozago egoteko. Yoga hormonala egiten dut, hormonak eta zuzentzeko eta ekilibratzeko, eta emakumeko txikuna egiten dut. Ikusten duzuen bezala, beti gorputza dago hor, ni hemen nago gorputza bat daukadalako. Gorputza ez balego, hemen ez nintzateke egongo ez. Zer jaten dudan, zer egiten dudan nire gorputzarekin, garrantzitsua da nire bizitzan. Kaixo, Aita. Kaixo, ¿qué tal? ¿Cómo van las ventanas? No, que voy yo, que te lo llevo a casa. Acuérdate. Llegaré como a las 4, calculo. Sí, estaba a punto de llamarte para recordarte. Venga, pues a las 4 nos vemos, Aita. Mucho, agor. Daula bat da, normalean, gehienak emakumeak gara, amak izan gaitezke edo ez da beharrezkoa. Egiten duguna da, beste amei eskua eman eta bere amatasunarekin joan. Haurdun geratzen direnean, batzuk hasten dira irakurtzen, web gorrietan, El parto es nuestro edo beste batzuetan, eta ikusten dute, doula, zer da hau? Norbaitek laguntzen zaitula, baina emozionalki. Doula bat ez da matrona bat. Da beste emakume bat esperientzia hori jaso duela edo daukala sensibilitatea asko amatasunaren gatik, eta nahi duela beste emakume batekin egon, emakume hau lasaitzeko eta berarekin egoteko. Ze amatasuna gaur egunean pixka bat bakarrik sentitzen gara, ez? Doula bat bere ondoan egotean lasaiago sentitzen dira, eta gero dena joaten da asko zobe. Nik beti konparatzen dut, adibidez, Everest joan balin baduzu, ez? Lehenengo aldia, rekorrioa edo jakiten duenari segitzen diozu pixka bat, segitu ez, baina zuk bakarrik egin behar duzu, zuk igo behar duzu Everesta. Nik ez dizut altxatuko edo nire gainean jarriko Everesta igotzeko, baina zu jarraituko duzu, baina ez da gauza berdina bakarrik izatea edo esperientzia edo jakiten duen batekin egitea. Egon gaitezke bakarrik haurdunaldian, ez badaude bikote batzuk edo emakume batzuk haurdunaldian galdera asko dauzkatelako eta bakarrik haurdunaldian egon gaitezke. Bakarrik ere egon gaitezke erditzean, adibidez, etxean erditu nahi balin badute, doula bat egon daiteke lasai berarekin. Ospitalean baldin bada, nola gutxienez Nafarroan ospitaletan bakarrik pertsona bat uzten dute sartzen, orduan normalean gizona izaten da, aita izaten da sartzen dena hori dilatazio gelan, ez? Niretzat garrantzitsuena da doula egotea hor justo ordutu eta ondoren. Ze erditzen dugunean, batean,
badaukagu galdera asko, ez? Eta ez dakigu zer egin. Oso importantea da nire papera uste dut, lasaitzeko, batzutan egiten dio, pixka bat, masajetxo bat bera lasaitzeko eta lo egiteko oso garrantzitsua delako. Ikusten dut nola hartzen duen titia aurrak eta esaten du oso ongi egiten dari zara gauzak, ez? Niretzat doula bat izatea oso importantea izan zen. Berbada gaueko 3etan deitzen baldin badizute, etxetik kanpo egin behar duzu eta berehala beste etxera joan edo ospitalera joan edo dena dela. Eta zer egiten duzu aurrarekin? Bueno, ni ez nago senarrarekin, ni bakarrik bizi naiz nire aurrarekin, orduan zer egiten dute aurrarekin? Doulak bakarrik matronekin egiten dugu lan, ez dugu egiten lan bakarrik matronarekin joaten gara. Erritzea, nirentzat izan zen kriston esperientzia garrantzitsua, bat ere erraza, baina nirekin aurkitu nintzen, ez? Batzutan nola ez dugula gure gorputza errespetatzen, ez? Badaude emakume batzuk episiotomia dela moztea suelo pelvikoa mozten diotenean erditzean, praktika hori beharrezkoa ez dela beti, nola gero sexualitatean mina egiten dietela eta asko aldatzen da bere sexualitatea. 80% dago violentzia obstetrika eta violentzia obstetrika esan nahi du psikikoki edo fisikoki ongi tratatzen ez dutenak. Espainia bada daukagula natalitate Europan artean natalitate txikiagoa 1,3 aurra emakume bakoitzak izaten dugu, de media, da oso gutxi. Zergatik, estatuak ez gaituzte laguntzen bat ere. Gero beste aldetik, nola orain lege berri honekin, gizonak izango dute 4 hilabete de baja paternal pagada intransferible. Esan nahi du, gizonak egon behar dutela etxean, eta nik ezagutzen ditu gizon gehienak, hilabete bat pasa ondoren, nahi dute berehala bere lanera bueltatu, ze askoz lasaiago daudela haur bat hezitzea oso lan handia da. Badago estudio bat egin dela orain dela gutxi, esaten duena da, aitak inplikatuak daudenak bere haurren ezinmenaz, haur gutxiago nahi dutela. Horrekin ez dute esan nahi gizonak ezitzean ez izatea, para nada. Nire semearen aita, kriston aita implikatua da, laguntza hori oso importantea izan zen, baina baita ere emakumei gehiago laguntzea ez, eta etxean egon nahi baldin badute 8 hilabetez edo 6 hilabetez gutxienez 6 hilabetez egotea aurrarekin, nik uste dut hori politikak ere lagundu beharko zuteken emakumeei. Pospolo kaxatxoetan gauari begira egan, karrika guztita zeuden erdoiaren lurrunaz. Enekien zenbat alizkora pilo ez urdaia portzeraino, nik enuen deus ulertu ikerez beharrik etzagon. Vamos a poner la mano izquierda encima de la esterilla, la derecha encima de la izquierda, al revés, la derecha encima de la izquierda, eso es. Y al inspirar subimos
Subimos, estiramos bien la espalda y al bajar vamos hacia ese pie, hacia el pie que está estirado. ¡Acabado! He hecho mi sesión de yoga. ¿Qué tal, preciosa? Eta guazen, a la rica ensalada. Aquí, las cositas. Gaur Martinen aitona mona joaten dira jasotzera, ezta? Osteguna delako. Bai, bale. Ez que justo Germanek ezin zuen gaur joan, lana zeukalako, eta jo behar dut ni hori berren bila. Gero, bai, baina utzi behar dut gero nire aitaren etxean ze daukat gero txikunen klase bat. Gazteetan lana oso suave. Bai, Izaten ari da, Bai, bai. Egunean masaje bat, gehienak bi. beste egunean deitu zidaten. Bai, peregrino batzuk nola daukadan webgorrian siatxoarena, justo etorri berrian nintzen, Madriletik eta aler eginean egonen, como pagan masaje, ni behar nuen masajea. Esnatzen naizenean, paradisuarekin amesten du, baina ez nago ziur zu bertan zauden. Bizitza hontan, zu galtzeko prest. ¿Qué tal el bocata? ¿Estaba rico? El bocata sí, ¿no? Sí, ¿no? Estaba blandito. ¿Cómo te gusta? ¿Sabes por qué? Porque lo he sacado a la noche y lo he dejado en el tupper para que se descongele solo en vez de tostándolo. Así que a las noches a ver si nos acordamos de sacar el pan, ¿vale? Bechita. ¿Ya subimos? Ya subo yo con Oliver solo, ¿vale? Hirilerokoa ere beste adibide oso ona da ikusteko nola gure gorputzak ateratzen duena, hileroko hori odola, pues adibidez, Ebax fina y segura jartzen dute anuntzioetan urdina, hilerokoa etortzen balein bazaigu, berehala jartzen dugu jertxeia edo dena dela gure ipurdian, ai, odola dagoela, ez? Estás histerika, te va a venir la regla. Insulto bat bezala, ez? Eta bada vulneragoa nago. Beti gu linealak izan nahi dugu gizartea gu onartu gaitezen. Gure poterea dago ziklizitate horretan sartzen balin bagara. Heziketa sexualeri buruz hasi nintzen investigatzen, ikusi nuenean zeuden emakume batzuk inoiz orgasmo bat izan zutela. Bere bulba ez zutela inoiz ere ikusi. Daukagu emakume mota bat eta horrelakoak ez balin bagara konplexatuak gaude. Eta orduan hori ere sexualitate arloan ere ikusten da. Disfrutatzeko lasai egon behar duzu. Sexualitatean daukagu erreferentzia bakarra edo da porno filmak. Behin gertatu zitzaidan, gizon bat etorri zen eta nekien emakumeak ia zeukatela hemen, bulban, eta pero bueno, claro, beti pornoa ikusten uste zuen emakumeak gure bulba ineri gabe zegoela. Da oso maskulinoa, oso gizonentzat eginda. Niretzat sexualitatea da, ze harremana daukadan nire gorputzarekin eta beste pertsona batekin. Nahi nuen ama perfekta bat izan, liburu guztiak irakurri nituen, egin nuen, nik uste nuen hoberena nire aurrarentzako, eta hain perfektua izan nahi nuen, nengoela supertensa eta superrigida. Eta zer gertatzen da rigida zaudenean? Azkenean, apurtzen zarela askoz gehiago. Horregatik esaten dut, orain ama direnei esaten dit, lasai egon. Hola. Hoy es el último día ya del chico de la mujer, así que el objetivo de hoy
es repasar todo lo que hicimos hasta ahora. Las mujeres, cuando llegamos a partir de los 35 años, nuestra energía empieza a descender. Entre los 40 y 50 años ya tenemos menos líquidos. Niretzat harmonia dago presentean nagoenean, osea hemen. Yogaren bitartez eta txikunaren bitartez eta meditazioaren bitartez, nik saiatzen naizena lortzen. Nik uste dut nagoela harmonia gehiago nire gorputza, nire buruan baino, eta horregatik lantzen dut horren beste gorputza. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei, Ainhoa, Arantxa, mi esker, aio, mi esker.